Kaixo, kaixo, nire supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete. Haurrak nire kontsultara etortzen dianean, askotan, galdera bat egiten diet, bai? Zer ez duzu gustoko zure bizitzan edo zer aldatu nahiko zenuke ez momentu honetan? Eta beraiek zer erantzuten diate agian ba. Ez hain urduri jartzea, ez hain bakarri sentitzea, edo nire anaiak ez molestatzea, edo tripako minaz etortzea eskolara joaterakoa. Zer egiten dugu? Lehenengo helburua positiboan jarri. Agian esaten dutenan ez urduritzea, jarri, lasaiago nahi dut edo pazientzia gehiago izan nahi dut, orduan galdetzen diet. Hau positiboki jartzeko, hau ez eukitzeko, zer eduki nahi duzu zure bizitzan. Eta hortxe hasten gehan martxan. Beraz, lehenengo gauzatxean egin behar duzuena da helburua positiboan jarri. Bale? Hori da lehenengo pausoa. Eta noski norberagan egotea botere guztia. Ez bestearengan gutaz dependitzen duenaz lan egin dezakegu. Bale? Ez galdu uztailaren 29 arratsaldeko 4 doain dugun online tailerra. Gauza asko ikasiko ditugu tresna baliotsuak gure aurrei laguntzeko. Horri txarongo zaitut. Bialiazu WhatsApp bat 6 9 2 2 2 2 2 telefonora. Venga!